Gaurko saioak bi osagai nagusi izango ditu, bat bakailua eta bi arrauna. Lekitxarra traineruko patroi izango da gurekin bakailua prestatzen. Bai! Bakailaua Bizkaitar saltzan piper berdeekin prestatuko dugu Iñaki Goikotxea, Xaguak eta biok. Bakailauaren maisu bat ezagutuko dugu gure lehendabiziko erreportajean. Juanpe Egiazuk sari desente irabazi ditu bakailaua prestatzen. Gaur pilpilean kozinatuko digu bakailaua Atxondoko bere elkarte gastronomikoan. Bilboko Fermin Taberna mitikoan ere badakite bakailua 11 modutan egiten. Egozia, gordina, frijitua, saltzan, beraien pintxo ezagunenei gainbegiratu bat eman eta gero arrakastatxunetako bat prestatzen erakutziko digute. Bakailua eta arrauna dagoeneko hasi naiz kresala azalean somatzen. Kaixo launak, eguerdion, hementxe gaude, Iñaki Goikotxea, alia Xagu, ezta? Zer moduz, ongi? Eguerdion, ondo. Ondo? Lanerako prest, bai. Zukaldatzeko prest? Bai, lanerako bai. prest, oidek, arraunlaia beti laneako prest. Elkarrekin ningo dugu, bakailua Bizkaitarrerara, piper berde batzukin pregiuta, eta alioli bat. Ados? Ados. Adi lagunak. Beno lagunak, eta Iñaki, garatuko ya, Iñaki o Xagu, nola ditu berriat? Xagua. Iñaki izan da iguale kasu izbiztu dut. Vale, ados. Hemen ningo jauna dek, behitu, bakailua pusketa moztu, irinitan pasat, apregitu, eta reservatu. Eta beste alde batetik, hasiko baituk saltzakin, lan gehiozekak eta prozesu luzeagoak. Hemen ningo deuna da, tipula gorria txikitu, ondo gorritu, batzu jale batekin ebai, eta gero botako diona da, pulpa txorixeruana, botako dio tomatia, ardo txurila, salda, eta pixka loditzeko, ogila mamila botako jo. Eta gero, hau dana laguntzeko, ingo dugu piperrak, ondo garbitu, pepitak endu, txortenak endu, tira finetan, ondo pregitu, eta hemen beste alde batetik, ingo duguna baratzu jakin, alioli bat ingo dugu krematxua, hori da, ez da, maionesa bat izango baizik eta laktonesa bat, laktioak ingo deulako. Eta ingo deuna da, 4 edo 5 batzu jale, ondo uretan eskaldatu, beste behin eskaldatu, 2 biher, eta 3. aldia oliotan konfitatu. Horrek entzen diona da, pixka atola pikante eta gero errepikatzeko eta hori, kendu ite zaio. Eta gero ingo deuna da, olio horrekin konfitatu deuna, eta bai, esne gaina honekin, emulsio bat ingo deu, eta hori laktonesa, maonesa antzeko bat, eta baita sartuko xio batzu jalia barruan. Egunero etxendana, ez da? Egunero etxendana, oitek. Bueno, martxan jarriko gea. Zuri jarriko izu batzu ja zuritzen, bale? Ederko. Hemen, erabiliko ditugu alioli jaiteko 4 edo 5 ale, eta bat netzako zuritu jak, bale? 5, guztira. 5, bai, guztira 5, oitek. Eta ni jungo naiz, batipulak txikitu, eta gorritzen. Bueno, Xagua, eta zergatik dek Xagua? Bueno, ikusten da purtsu bat iztera ikusitza hori. Xagutxua. Xagutxua, tamaina haitxi, baina hasiera baten erentziz. Erentziz etorrek, Aitxa be bada Xagua, nimo Iñaki Goikotxea be bai, eta hori. Behar Iñaki guan? Da, bai. Da, bale. Hori. Hola, narraunian ibilitza, benira itxen kuadrilako baten semia ebainigaz arraunian, da, ekizan dari, hasi holan deitzen da gaur arte. Eta gaur arte. Hor geratu da, bai. Bale, orduan erentzilatik antzetorrek. Ona, hori harra izatek, egia esan, bai, askotan pasatzituko la esizenak, ez da, gurasotatik antzemeta, eta gauza polita, egia esan. Bai, ondo hartzen da. Ondiak, oitek. Bueno, patroia, zeatikan patroia, nola atan hasitzen patroi lanetan? Bueno, hasi... Ixan zan gehiago, gurasuak animata, zeo zer egiteko, lehenago proba gendun beste zeo zer, gauza bat ala beste bat ala itxi,
Eta, bueno, angeldirik ez egoteko etxin edo, ba, gurasua, ba, anima, beste eruen lagun bape bai guanan zuzendaritzan, eta holanda, eta, ba, anima, eta giro ona egonda betian, da, ba, gaur arte. Beti sasoian mantentzeko, eta lagun giruan, eta azkenian ba aurrea, ezta? Hori. Hombre, egia zen arrakasta eukitzeko oide garrantzitsuena, ezta? Ondo pasa, goxatu, sano mantendu, eta hola etortitu garrakastak, ezta? Txarto pasaten egoteko, etxian hobeto. Bai, etxin hobeto, edo handik burru mintzat. Ondo. Eta bueno, eta arraunlari nahi joan izan, patroi, nola izan nuan historia? Ba, hasi, claro, 11 urtegaz, ondik arraunian egiteko be nire adineko kategoririk esan egoten, orduan nagusi hauakin patroi, lehenengo urtean. Daia bigarrenetik aurrera, ba, nire adinekuakin arraunian eta nagusi hauakin patroi. Horre, ba, normalian ba, asteburutan da estropada gunetan, ba, estropada bat baino gehiago, da, bateletan eta traineietan eta horre. Eta basekiat urte mordu hau, ala, hor bertan, zemat urte zuaz jak? Ba, hau 11 urte hasi, 42 daukaraz, ba, hau izan da... Atera kontuak, 11 garren denboraldia izan da. 11. Vale. Jope, eta 11 urte eta gero, aldaketa asko ikusiko dituan klubian, ez da? Ba, klubian eta, bueno, klubian nahiko hori leku bardinin dago, ni egon aurretik pasa eban klubak leku bat baino gehiago, ni nagonetik han ondartza albuan dago. Aldaketa gehiago ba hori, materiala eta bai. Hasi nintzen nian, nik egin doraz traineru estropadak egurrezko traineruakin bebai, eta ezagutu hori hon karbono zuntzezko bai ontzizak eta bai arraunak dagoz, ez da? Da orduan evoluzio hori bizi izan dut. Vale, eta evoluzio hori ere bai, entrenatzeko modu ere bai aldatu da? Bai, hor bedana doia gauza guztize moduan modernizatzen, gauza barrizak, bai. Vale. Asko aldatu da adibidez, lehen igual bilatzen ziren arraulari indartsuak, igual esan begiratzen hainbeste pixua, eta hori ikusten dozu arraulari zera, eta bilatzen da... Baina atleta goituk, leheno indarra guan da. Bai, hori da, pixua hartzen da asko kontutan, hor kontuan euki, han barruan doian pixua eruanen bihar dala. Orduan, horreri, askan urtietan horreri dago emoten garrantzia. Egia esan, nola ziak pixuan historia? Zuen pixua ezin da, eraman, pixu baten barruan sartu bihartzeat ez da? Bai, hor dago gutxieneko pixu bat, gehiengo, zure kalterako izan leike. Orduan, gutxieneko pixu bat dago, nik uste hori dagoela hartuta olimpiarrerako arraunetik, eta hor oso txikinak eta ezin behar, bila bertan sartzeko be oso txikinak izan behar da, eta da 55 kilo gutxienez euki behar da. 55 kilo gutxienez? Baina hori patroia izango, Patroia, bestia, arraunlariak ez dago... Ez dago pixu ikan, ez. Vale. Eta orduan, patroiak horregatik beti hautatzen dira, nahiko txikiak izatea, zeatik hortikan gorakuak zutzako kalte. Hori da. Eta 50 pixu pixatzen bazu, 50 kilo? 5 kilo lastre, eraman berda. Ostras, vale. Eta zuzeman pixuan ibiltzen zea? Sobran, pasatzen. Sobran. 55 sobran pasatzen. Vale. Eta bueno, ire pixua mantentzeko eta hori dana elikadura eta nola ibiltzeaiz? Ba, bueno, egitza esan, beti... urtero ibiltzen bat, demoraldia maiz, aurten ia espadot pixurik hartzen gero ez ibiltzeko kentzen, baina alperrik. Beti zeo zer hartzen. Beti zeo zer edo politxo, nahi baino gehiago. Zenba pixukin ibiltzea ez gutxora bera? Ba, udan nolan, eukitzen dugun zen pixaketak eta hori, gutxien emondotena, oin bukaran 71 kilo izan da, baina neguan 6-7 kilo gehiago be, inoiz eukidoraz. Orduan, boxealaria bezala, ligaztean nian forma jarri biharraiz, Lanako. Eta nola itendeko hori, moku haitxi, o korrika, bizikletan, nola moldatzeaz? Bai, bizikletan ibiltzi asko gustaten jat, menditxik, baina, klaro, udan be ezin dut ibili nahi beste, do nahi duten moduan, lesionateko arriskua haitxik eta hori, orduan, gehien bat, gutxi janda. Gutxi jan. Eta garbi. Garbi, bueno, nire kasuan, ez dau suposatzen patroien lanak, olan errendimendu aldetik eta aparteko esfortzurik. Orduan, alde horretatik igual ez da inbeste
zaindu diar, baina bai laguntzen dago irratiak hori. Helbururak. Baina adibidez, gero entrenamentu garaian, zuek, arraunloa bezain beste korrik egiten dezue, bezain beste zea, edo pixkat entrenamentua desberdina da futbolian porterua bezala. Bai, apurtxu bat norbere kontu. Eta hor alderdi horretatik apurtxu bat, malgutasun apurtxu bat eukitzen dut, on uretara joaten hasi arte, igual ez dagoa zertan joan, norbere kontu egin zeo zer, beti dago ondo handik agertzia bebai, da zeo zer egin, baina hori, taldian da taldeko giro. Zer izan behar dik patroi hon bat izateko? Piskate kapitaini espirituare bai euki behar deko, jendia aurrera mateko, eta... Bueno, zein ditu kualitateak behar diana? Badago, igual hori, ez da, patroien hori, igual apurtxu bat agindu, eta ez da gizera hori, estilo hori, da ni igualenaz olakua. Ni gehiago gustatzen da, ni ez dutiko gogor. Nahiku dagoz ja sufritzen arraunlari ja, ondik norberak hori egiteko ez da, animuak eta bai, noski, tiratu aldan horrean, ikusi behar duzu nori tira egin gehiago, zelan, apurtxu bat horrek begiratu. Bueno, gaur eguneko era iture bai, no? Leheno ematezian patroi bateko lider batek beti eurra eman bertzula, eskenian eurrakin gauza ez dutu lortzen, animatu inbiar de jendia, gogotxu goteko eta grina teatzeko, ez da? Nahiago hori, animo bidez eta... Vale, guaintxe hauek hemen utzi, hau bota hemen organikoa, eta bat hori txikitu jazu, txikitu hemen bortako deuta, bale? Txiki edo... Bai, txiki pikatuta hemen hori bizkainan sartzeko da. Eta hau ia eskaldatzen hasiko naiz. Hemen goitut, bi aldiz eskaldatuko dugu. Eta bueno, hori eskaldatzen, irekin bat emateunian, aldatuko ditugu bestea, bestian beste irekin bat emateunian, ja aurrekuan jarriko dugu olilua, eta konfitatzen jarriko ditugu. Bueno, hemen agetu vuelta, batzu jakin nola zuaz. Ondo, ja bukatzen. Beti ikusi zu hemen, irekin bat eman du, eharra, ingotena dagoen espuma erakin hartu, eta bestea pasa. Horrelaxe. Eta hola suabe jarriko zaigu batzu ja. Eta guen berriro hau, irekiten. Hemen kendu, eta gero olioa jarriko dugu. Eta bueno, hau gaitukela, eta gaur bakailuak nahi gehan ez, jungo gea arrazolaino. Eta arrazolan dago Juanpe Egiazu. Eta haudek artista bakailua pilpilera eraiten. Txapelketan mordua irabazitu, eta gaur erakutziko dugu bere bakailua nola prestatzean. Haure botako jaten menzuta, eta hau hemen martxan dakaun bitartian, guazen bertara. A ber, Joseba, hemen arrazolatik, Juan Pedronaz, Erlaunpeko soziadatik, bakaila egin bidu alpilpil, eta jaberin biz, apur baten mototzun. Deuko ziru osagarri, bakaila egin, horizu eta berakazak. Bestek izteko. Gu taberna bagenkoen, da oino gehi urte itxi genuen tabernia, horra patan. Da, urte batzuetan banabil bakaila egiten, txapel batzu bidabezitut hemen gure herrialdien. Nik horre apatan eta eukaz txapelo, da azpen beratzio amar. Lehenengo txapelketan oso urduri. Danetan. Baina, bueno, ja, gero, zema eta gain zeuza abizen, porra traldazazio itxosut. Bueno, guazen, lehenengo pozu ingu, horizue botakuzat, berakatzai, doro daitezan, da ja gero txiko apurtxo bat horizue peltzen, ze bero-beru badau, pilpilek izta urtetan. Egon bideo apur bat, templote horizuek. Barrez eta ona egiteko garrantzitsuna da bakaila guen honotik. Karutxu egiten da, baina ona. Nik pentsetot sekretu hemen izileikela puntu hartu bakaila hori, larra izteikelain. Ze jente askok, denpor asko gindo, bakaila egiten da ensegida. Hau ze, Joseba, hain bida, suabe. Txapelketa egunien gehien guztetea dena da, gero amaitikoen bakaila hori daiki, kuadrilean, tragotxu jo, da disfruteti pare bat ordua, amaitikoen afalduen, hoxe da, ez da, kuadrilean hori. Berrakazaketaren biduz, guztu larra imotoza hori zuei. Haetik, apur bat kolori hartzen azten di nien, kendu. Neuntzat, pentseto bero larra iteko londin hori zuek botateko bakaila hori. Apur bat otzutzen itxikute, zei otzituko da. Hori zue templo da bakaila hori ipini bitut. Hone bakaila horiek, juba minutu alde bako txera iziten da. Nire guztia da, hori zo gehiago bota, da azala goizen itxi. Beste batzuk egiten dabe, lehenengo azala berut, da gero zurize. Nahiko hori zo ipini hot, da huelta monbarik alde bizetara, alde batera enbiot. Hone gauzak egin, denpori sobra eukitut, egurrein bededik eta naz taila batzuk egin.
da kutxa batzuk eta horako eskudo batzuk atletitzenak eta erlojuek eta apurtxo bat danetik. Ni pentsetot, ia, hasirako soltetan zerak eta indi espadu be denporak itxi, faltezako iteko. Betu, honek hor ikusten din punto zuritxuok, horre diez, gelatinio bakailo soltetan da ben, zertu bina, gero ligau bidan hori juaz ondo. Bat etaran bihot, ze metxu da eta indi dauia. Besti epe, lasteretako ju dau besti hau, da gero engu hemen pilpile, da onaganera botakute hemen amaituko ikie. Hori ju templu da boin, azarre minki honaz eta agostau zartzie. Da, momentu bat beste egin da, paro bat minetu iru bat, ez dut egin jagongo dala. Bueno, ba, oin bota egin guia, Da, oin apur bat, beste paro bat minetu ho, suabe egiten eukingu. Oin ipini bitzaz, bedakazak. Joseba, jango haunke ba, Pilpilea amaitu du, baina pilpilea iken gabizela, Bizkai edara be, egin ju, ze denpori danetako moten daute. Bueno, Joseba, hau zuen arginan hon ikurrok, da hor txepiniko zat. Zuentzat, da Euskal Herriko kozinio danentzat oso onak eta asko zeuzeta. Bueno, Joseba, amendik arrazulatik, egin ju biherrak, bakailo egin ju pilpilerara, da, bueno, guruzune hartien etorri hemen izango agute. Haupa, Juanpe, baina ze itxura kakazuela horrek. 2 kiloko ogi bat inbiarko jatoitan ahora untatzeko, oideko itxura. Ai, ama, zelan txuku naitezun, eta nahezunian gonbidatuta zaude gurekin honea etorri, eta bakailua, beste gauzasko oso goxokit dituzula bakigu, nahezuna ekarri, eta elkarrekin prestatuko dugu. Bueno, lagun, hor segi, gugurean jarraituko deuta. Bueno, hemen txe, tipula hasi zaigu ja bere puntxu harrapatzen. Hemen batzu jake bai, bigarren egozi puntua eman digu, eta hemen betu, bere beruakin, junda, urdana. Botako dugu olilua, eta hasiko gara hemen, konfitatzen baratzuriak. Ikusiko zuze goxua beratzean, alia-olia gelditzeek, honek gilea, zeak gilek jatek, honek gilea gauza honeako. Ingo deuna da, betu, hau, ingo deuna da, bai, ustu, eta utziko jo momentu bat, lasai-lasai, urdanak juten, zergatikan, zatik amoenago lartzen baina batzuia, eta horre gotatzen bat urtantaen bat erorikoa. Eta urtanta horrek gero, ingo igu triskantza, igual erretzeko konbina, ordu nola ingo deu, eta bai nola bero-bero da hon, itxo ingo deu pare bat minutu, urdana ondo jutia, eta gero sartuko igu barroa, bale? Bueno, eta beste zerrekin aldiazu lagundu, behitu piperra txukuntzen. Hauek, behitu zerra zitean, garbitzeko. Itezu barroa tira, eta hola egin, eta jau bateatze zaigu. Hola iten deu, pepita kendu, eta gero erditik kendu, eta pepita danak ondo kendu, bale? Eta gero, gainontzekoekin berdina, eta tiretan moztuko jau, bale? Bueno, xagu, kontai guk, lekeitxarra, puri-purian, ziok azkenengo urte hauetan, hainbeste urte bigarren mailan da aur guain ze, goxatzen ibiliko zate, ezta? Bai, bueno, ez pentsa, Gogor, presio gehiago, bai, gogorroek, presio gehiago, igual hori faltan botaten da purtsu bat lasaiago joati, bai, estropadetara horre, ez dugu eskatzen irabazten ibiltzia, baina horre... Gauza ondanak zeo zetxarra bazekatek eta, Hori, baina hor, apurtxoa lasaiago ibiltzerik eukiko gamendu, bai, igual hobeto, ez da, baina, bueno... Begi gehiagi beira, no? Begi gehiagi edo... Igual norberari pintzen dut egun presinioia da, ez daukagu lan herrien aldetik eta bezo lan goian mantendu biharra edo ez dago horre kontua gaitik ez da gizerre bestia. Baina lehenengo maila beti lehenengo maila. Hori. Da, bajatzen bagara be ez da pasako ezer, baina bueno, nahiago, kirolari moduan nahiago beti... Pizka mina bihotzian ez da. Bai. Bueno, hortxe mantendu zeate eta hortxe zaudete gogotxu, ez da? Bai, askan urtiak hori. Guen batakin sufritu jau aurten. Bai. Pena izan da. Olako gehi bat arrobiko lana eta hori beti da pena bat olan. Baina horre pesta be, buru galduko eta berandu baino lehenago, seguru... Segi lanian da etorreko ditu. Gauza honak, bale. Eta azkenengo 3 urtetan hauetan orduan. Hortxe, justu, gure helburua da, hori, mantentzia, askana jeitsi itzen da zuzenian, askan aurrekuak play-offa jokatzen dau askan estropada biletan, eta guk lortu nahi dugu postu hori da, 10etik zera. Eta hor, lehenengo urtean egin duen 10garren, pasadan urtean 8 eta urten be 10garren.
eta, bueno, orduan helburua beteta. Ona. Eta, bueno, eta herrian jendia guztu egongo, ezta? Bai, alderdi horretatik esan dut duten moduan, ez dugu sentitzen holan presiño zeraripez, ondo egiten dugunien zorion du, beti dago baten komentarioaren bat ezatu nagustate, baina, bueno, entzun biharreku bat ira horrepe. Bizitza honetan zeuzetan bazu beti dago norbait ez zailo gustatzen nola itezuen, orduan, baina, bai. Ez daka ezer esateko ikozak. Ez daukagu, ez da egit, beste espetatiba batzuk edo orduan, horre mantenduta, gure helburua beteta dago, orduan posik alderdi hortet. Ona. Bueno, baina zure ibilbidea, zu ja gaztetan ebai kontxan ibilitakua, kontatu pixka nola izan zen zure ibilbidea txikitatik baina. Beti, lekeitxiarra erreuntaldian ibilizea? Bai, beti, zorionez, 84an egin joan lehenengo urtia traineruan, eta beti egon da trainerua herrian, orduan beti ontzea bertan. Nun joan beti egon da, orduan ez da egon arazorik. Hor lan asko dago atzetik, arraunari asko, zuzendaritza, laguntzen daren jentia, orduan, horre kriston zuertia, alde horretatik. Bikain, zein izan zuan nire aurrenengo regata o... Estropada, kuriosua da, lehenengo kuen joan, 84an izan zen, Perspanago, Araba Euskaraz baten, Ebron, la Puebla de la Barcan. Vale. Araba Euskaraz da lata, eta esan ez ezer ofiziala, ez, baina zelako urditasunak. Eta gero juerga jarra botako ban gainea, ez da? Orduan juerga botateko adinipez neukan. Zenbat urte zen neukan ba? 14. Ze gazte, ez da? Gogoratzen dutena, hori, gero, baten batek egin joan juerga, Baten bate bai, ez da? Ni formal. Bikain. Eta, bueno, gero lehendabiziko kontxa noiz jolastu zen duen? Lehendabiziko eta bakarra hongoz. 89an. 89an zailkatu zen izuntza azkenengoz. Eta, horron ginen. Eta, egile esan, astuta. Hainbeste urte pasa dira, gogotu beste bat. Ni uste zakazuen dinamikakin, Laizter Leketxirra berriro izango ekela horrez, da? Horri biligara urten, 9. postuan gelditzu gara, 7. hori markatzen den horretatik 9. segundora edo. Eukido, aukera apurrak edo, pentsa izan du gaula, baina, aldan egin da, eta ia aurrengo baten. Atian gelditu zeate. Bueno, etorrikoek, lanak inda etortzitu gauzaketa. Eta zuek kopera ari zeate. Eta xagua, hau da zure ogibidea, edo arraunetik ezin izan dezu bizi, o beste lanen bat itezu, o nola? Beste lan bat. Irakaslia naz. Irakaslia, bai. Vale. Eta, zerren irakaslia? Gorputzezik eta emoten dut. Vale, ona. Bueno, hori zuen laneako, zuen jobirako hori oso ondo etorriko zaik, ez da? Bai, ondo. Jendiak... Eta purtsapo bibor. Vale. Eta hori, gorputz eskuntza zematezu herriko eskolan edo kanpon iten dezu, nun biziziazu? Ni bizinaz, lekitxarranaz, baina izpasterren bizinaz. 5 kilometrora, lekitxotik, eta lan egiten dut Bilboko abusu ikastolan. Horten ekarriko kamisetetan, nahi bilaldi antolatu behar dugu aurten. Horrekiko lan apurtxua bebai. Eta horra, egunero bidai desenteko luzia, baina gustora, giro ona daukaguan lanian eta bebai, orduan beti itzen da gustora. Temia baldazkazu? Alaba bi. Bi alaba, Bai, tanbe haiek ze arraunan munduan murgilduta zeudeko? Bai, nagusiak 13 urte daukoz, eta badabila ondala 2 urtetatik, patroi pini dabe, genetika bakizu da, txikitsua dator da. Patroian nadaka ordu. Vale. Eta pena askan urtietan pandemia dela eta hor gaztiak ezin izan dira zibili bihar da moduan. Buru belarri hor ezin dira. Baina, bai, hor dabil, da txikinape bai dino nahi da bela, ondik gaztetxu da, baina, arepe nahi badauk proba, engo dau, behartu garik. Orduan txikitsua zemat urte dazka? 9. Orduan naizpa ikuste ikorre eta beak ebai nahi dizartu, ez da? Udan behor zeo zetxu ibilida horre uretatik apurru. Bueno, ikusi zu hau, nola lehortu dian, Eta hola, lehorra daudenian, bota, arazoik ez eukitzeko. Eta hau, oli juen goetena da, bitu, fortegi dago. Konfitatu inbiarria, eta zua jarriko dugu, behi-behian. Bilan jarri, eta melasai, konfitatzen jutia. Bueno, zemu zaila, izi, txukun aia izlan egiten, Txukun eta garbi. Ona.
Bueno, eta alaba horri biltzia, patroi bezala. Gogu badakak ere bai alaba horkora ino iristeko, edo... Bueno, hori izango dauden poriak, baina, bueno, ongoz gustora dabil, eta hori da garrantzitsua. Hori balekua, noski bai, disziplina sartu, eta gogotxu ibili, eta goxatzia, esan deuna leheno bezala, no? Goxatzia garrantzitsuena. Hori da. Lagun giruan ibili, eta aurrea. Zeratik antziz, patroi izatea, bueno, arraunlari azkenian, ni uste errexo ekela, rama badek hori eramatia, ez da? Ni uste saio ekela patroi izatea, patroia bakarra, azkenian. Bai, bueno, hor batetik fizikoki askoz gogorrago da arraunian egitea, baina bai, da hori responsabilitate hori edo daukasuna, akats bat, arraunlari batek aldagoen akats bat ez da ikusten, edo egun txarra eukita ez da ikusten, baina patroien akatsak... Kale esateatzen bai, ikusi egiten dira, ziaboga bat ziru horretik hartu, edo ginada bat, edo zer, horrek ikusi egiten dira. Ba, igezan deken azkenian, ez da? Osea, nabari joituk akatzak, eta dio arpegiak gehiago emantek, dio ETV datorren ere patroiei galdetzen ziok, ez da? Horrek galdetu zuna azkena, igual ikusi eta esanengo, baina zausko estropadetan, olatu desentiak esan da hori da, baten eutzi biharrian hor tiborta heldulekua eguan ustitza eta espadarrapo euriraz izan eta holan... Espiratu jendia ondo zeran tiborta hori zehazki. Tiborta hori heldulekoa, arraunen helduleko gaur egun dana karbonoz bat dira eta beste material batu zera, baina hor justo patroiena mantentzen dira hondik egurrezkuak. Hobeto usteko edo? Ondo, baina karo, gero hartzen dago igual ura edo azizan eurila bapatia, da hor txirriz tapurtxu bat eskapo eta nuzen trainerua joan bigarre esan lekutik, baina bueno, ez baneuki aparteko zerari, baina gelditzen da horre barruan. Espinatxo hori, espasan joan, bai. Ondo. Bueno, hemen nahi gaituk, bagitxestik aurraka, baitu hemen gure bizkaitar saltza honek zitxura hartu duen. Buah, agola xe, ogila daka, baina ogila sartuko nunik bai, Ai, ama, ze gauza hona. Hemen, bakalio patatak ego zer gauza dago sartzia, Lan txukuna indego orguain goane bai. Ondo, hoxe mentxe utziko platertxo baten, eta gero prejitu ingoitu. Eta bueno, hainbeste urtian, 31 esan dek, ez da, ibilia izela. Zen izan den momentu hipolitena hor? Hombre, badagoz, bat baino gehiago, baina holan freskuen daukatena edo nik uste barriro TKE ligara igo ginenekua. Lehen bez, liga sortu zanean belortu gendun lehenengo 3 urtietan anegotia, beti sufritzen, beti 11, beti playoffera, azkenean bajatu ginen. Baina liga igual hondik ezeukan gaur egun daukon garrantzia. Eta hor egon gara urte desente bigarren mailan, KE ligan, beti desente horrezko txandan urteren baten edo ez gara usteo, baina bestela beti nahiko ondo. Eta hor barriro igotekeran, zer eukiban, ez da herria, pero ze harrera eta euskun, plazia beteta, eta hor ikusten da baina jentiak jarraitzen da bela bai gehiago, edo ligak hartu da bela. Ez que indarra hartuik, ez da, arraunak ez don potente zioak azken aldian. Eta geho, adibidez, guk hemen Euskal Herrin hori hola sentitzei beste komunitatetan da nola izaten dek historia? Horre adibidez, Galiziarra dauke kriston meritua, arraunlari asko hanguak dagoz hemen, zu pentsa, liga horretan parte hartzeko guk aurten eukidoguz asko, 3 bidai eukidoguz Galizira, eta gogorre egiten dira, pentsa eurak, aste bururo, etorri behar dira, 2 aste buru izan ezik, beste aste buru lanetan, hostilalian urten, furgonetetan, gero igual estropada txarra egin da domekan huelta, horrek moten dute nik uste paliza handia. Gero Kantabrian egon izan dira holan urte askotan, igual diru aldetik eta proiektu zerak, Bilidea zela ortopia, baina gero bapatian keitzi zela diruan maitxu danean. Euskal Herrian zio grina gehiena eta gehiena batekin. Eta hor Galizin bai badago indarra, baina hori, dauke handikap hori, estropada gehienak hemen dira zela. Kampu handiala eta zuzatetzuna moitu inbiar diala mordo bat, ez da? Bueno, hemen txe, batzu jaia prest, olilua prest, piperrak ebai, eta hau martxan dakaunez, zu Bilboa gustatzen zaizu, poteoa jutia. Lanian jubirote unero. Noiz behinka. Ba, juta izenean eta faiatu. Bakailua beste era bate indigue, Bar Fermin, eta ikusiko zue, ze pintxo txukuna. Oazen bertara. Eguerdion Joseba, Aitor Olazabalaga naiz eta hemen gauz Iturribide kalean, Bar Ferminean. Erakutzen gozut pintxo gozo-gozo bat makailoana.
Hau taberna irekit zeban aitek oindala ia 60 urte, 1962an. Eta horregatik deko izena Bar Fermin, bere izena haiti. Ja gehiago ez da izango familia negozioa, ze ni izango naz atzena. Zeme bideketez eta biek beste geuzetan dabiz. Alde batetik pena bai, ze negozioa polite da eta posik egon gara beti, baina bestetik posik, ze bi dabiz euren geuzekaz. Danateko bezeroa dekuz. Betikoak, gero turistabe, gero eta gehiago datoz, eta gero eta gehiago Bilboko beste partetik jentea datorrena. Beti izen da txikitero taberna, baina gero eta txikitero gitxiago dauz, zoritxarrez. Zalantzabarik gure espezialitatea da makailoa, egiten dugu hiruera batera, egiten dugu gordinik berakatzagaz, egiten dugu prigidute, eta egiten dugu pilpilean bebai. Eta gero tortillan bebai, tortilla frantzesan eta patatakaz bebai. Hemeretzien adibidez, guk salduin dugu ia tonelada bat makailo, taberna honetan. Geur prestatuko dugu makailo pintxo bat, albarde dute, gero ganetik botako txuku piperrada bat, etxean egin de, eta gero ganetik pilpil saltza. Bueno, gure pintxo egiteko geur, makailoa erabiliko dugu. Lehenengo ikusiko dugu zue zelan dauen gatzitute. 60 ordu paseute gero, uretan, hola altzegatzen da. Hamatik enduko dugu solomoa, eta pintxo bat egingo dugu. Gero botako txeku piperra, tomateagaz, eta pipil saltza. Eta amaituko dugu, berakatza apurtxuet garen difinte, eta apurtxuet kolorea. Hamatik egingo dugu brotxetak. Kenduengo txeku azala. Makailotik aprobetxetan da guztie. Azala bebai aprobetxetan da saltza egiteko, guztie. Hona egiten da gordinik, hortik pasetako. Urunetik paseko duguz, eta gero arrotxeagaz. Pilpila egiteko, ipini dugu makailan solomoak origoan. Hametik ataratzen duzu gelatina eta ure. Honek lagundu duguzku pilpila egiteko. Ipini dugu beste baten makailan azalak eta origoagaz. Orduen, dana nazten behar dugu astiro eta pilpila egin. Ben nazten dugu eta ikusten duzuen bezala badoa loditzen. Importantea da temperatura, hori bai. Beti egon behar da epela. Oin bakarri falta da, hau brotxetea pasatzea origotik. Origoa ezain gogor, Justo, bere gotea eta punto. Papelean ifingo dugu garazak entzeko. Ifitin dugu oizatitxu bi. Makailoa ganean. Piperra da purtsu bet. Pilpil saltza ganetik. Eta amaitzeko ja, berakatza prigidute. Eta kolore apurtzu bet, zebolinogaz. Eta haude, gure pintxoa. Bueno, Joseba, pintxoa maitut eta gero, badakizun non gauzen. Hemen Fermin Taberna, Alde Zarrean. Nahi duzunean, etorri. Gero arte, agur. Hau paito, reharra pintxoen dezutatik, zinba bakailu irabiltzezu horrei. Ai, ama, eharra zifra bota ditukena. Oso ondo, egia esan eharra itxurazekan bakailu horreko reboxatuta, bestera batea. Ona, horrean egun biharko nahu bat pintxua jatea, Bueno, mila esker lagun, eta gurian jarraitu biharko du, hemen, errezeta bukatu bihar deuta. Eskerrik asko, benetan. Bueno, hemen, inbiardena bakailua pregitu, eta piperra pregitu. Eta zuk aldi berian ingozu, hemen emulsilua, bale? Hemen irekontu, osagaia bat, bi, eta hiru. Eta berdeken bakarraek gatza pixkat. Gatza hemen txekau, hemen kalabaza eharra eman ziguena, hemen txe, eta beste gabe, bota batzuak, esne gainakin birrindu, ez gaiegi, bestela montatu ingoa. Bai, bota danak, eta hemen ja, olioa ja epeldu zaigula, alde huin historia. Bestela beruan ezin da, Hoi dana bota, bai, bildurre gabe. Oso ondo, horri birrindu txiki bat eman, bestela montatu ingo zaiguta. Bale, eta ni jungo naiz bakailua pregitzen. Bakailua pregitzeko, ez dakit hau gehitxo izangoan.
Hau kutsitxo, honekin motatzen hau. Zer? Bota salta dugu. Epa, este, que zer gertatzen. Ez dago tingorik. Vale, etzan da utzi, eman, trat, vale. Eta guan ja, botatzen pixkanaka, eta birrindu. Eta gero beste pixkat, eta birrindu. A ber, papel pusketa emango jat, musua dana, zikindu zaiketa. Pixkan azitu, oso ondo. Ibiltzen nahi gertatu itezaio, Hori. Vale, ba, hementxe, inberdetena da nire bai, hementxe, tope jarri hau. Inbileuna, bakailua prejitu behar bat eman, lehen hor Juanpek esan duen bezala, bakailua gutxi indazan behar da, Tita iteata. Hemen ingo dugu uste tiru pusketakin. Baina honi, jarraitzuko botatera Bai, bota olioa, bai. Bildurri gabe. Bota txorrota da behar bat, eta jarraitu diten. Eta zu, bakailu salea altzea, ose. Hombre, ez dagoat oitxurarik lan prestatzeko etxian eta gehiago igual lebatza eta holan, baina, bueno, prestatuta... Da honian barroa, barru hori. Ondo. Vale, harrapatzek genian, nahiko. Vale, hori uste jat. Vale, guen eman eurraik. Eman. Eta arrantza salia basea. Itxasuan egin beste ibilita. Hor gehiago hori, entrenamentutan da hori, baina, bueno, noizian behin bai koinatua, eta koinatua da gehiago arrantza salia. Zagin moztu intzaigun hau, txoina Bai, esan, bai, baitu moztu intzaigu. Bai, aber maiok behian, aguantatzen dugun horra. Ni uste koste ingo zaigula hori vuelta matia, ingo deu truko bat, baitu. Ur pixka botako deu hemen. Vale. Eta guain, sartu hemen mutxorra. Baitu, lagundu ja ni berreskuratzen, baina momentu batian bakailua prejitzen jarriko ditu, bale? Bestela gero timbo iketziko keman gota. Jarriko jatau prejitzen. Horrela, azala pixka beraka. Eta gero vuelta emango zio, eta listo. Vale, bat. Ikusezu ez da hola oso fuerte olioa, Pixka konfitatu bezala, bakailua prejitzean eharra gelditzen, baina konfitatua bezala hola gelditzek ja ezin hobia. Ordu nola jarriko deu. Hau, listo. Esku garbitu. Aber berreskuratzen deun. Ali hori. Aber, eskuak lehortu. Hau martxan dakau. Vale. Gatza botaldi hau? Ez? Ez, ba, bueno, goan botako jo. Ja, esan deula, betu, gatza botako jo. Eta hiko hori birrindu. Eman eurra. Hemen, berton? Bai, bertan. Eta ni jungo nagoen hau pixkanaka botatzen. Ig eman eurra, Hola, hola. Pixkanaka jun behar du hartzen. Mateu bat horrela Mateu. Pere, pe. Nia, guain goraka bat, golpe bat goraino. Bai. Indiu, berreskuratu ju, eharra. Bai, beti, hor gehatzea, batzutan igual olio gehiagi botazu, eta prendite unian, mostutzea olio gehiagi hartze unian. Baina geho nola ura bota dion, baina berreskuratu indeu. Zue, hori maionesakin berdin, Beitu nola berreskuratu duen, Ni mostuko balitz ikaratuta botara, bai. Bai, gaina jendea guzteu mostutzean nian, nola mostuta bezala gatzean, o gaizkin goioan, o gorputzan gaizkin goioan, berez berdina da, txarrik ez du iten, baina itxura aldetik handa, hola, ja, ez da, emulsio bat. Bueno, lortu deu berreskuratzia, listo, eta hemen igual, beitu, Bakali bai, venga, guain, ja, hor listo dakazula, guain lagundu behar diazu gauzatxo bat iten. Ingo deuna da, bizkaitar saltza, honea pasa. Hau hola, eta hau dek pixkat txikiagoa, txoinen pixkat, Hori ere, beste trukito bat. Hoi txikia egenian, eta beste genian iristen, makil bajarri gurutzauta, eta barroa. Hor hemen txingo deuna da, guain, kontuz, Honek tantak botatzen baizkizu, bero ziok eta kontuz ibil. Botako deudana bertara, vale. Listo. Eta guain hori badakizu, no? Alde batea, pixka bestea. Eta dana, bera. Vale. Eta bueno, zuen udazazoia, guantxe udazken hasieran pasaek, ezta? Pixkat estropata bukatzea nian, guain oporretan bezala ibilko zaten, noiz azte zeate berrio guelta historian? Ba, ja, aste bete barru edo lan ja, hasi biharko da. Ja, azte zeate, aurrenengo estropaketan noiz izate ja, ba? Hori lehenengo entrenamentu test moduko estropadak izaten dira, horre abenduan igual batekoten da horre erdialdian, ja hasten dira
otzailean eta urtarrilin bebai badagoz batzuk. Baina, bueno, horretarako gehien bat, komenia bebai, harinaztia, pixuz eta ez etorteko ja... Alperrik ez galtzeko, ez da? Hori. Vale. Oie, bueno, egin bilu, ez da? A ber, guen ingo duna de kaltza. Altza pixkat. Area jarri, nik usteko. Horiek, aragi hau. Ea raitxura zerako A ber, botat pratuko eta gatza zemuz daga. Gatza tanto bautako ziot. Oi, txoixeruak eze histori emate ziogen, Earra. Eta bueno, guen ze aprobetxatzen juerga batzuk iteko eta hola pixkat, o zer? Bueno, ni neuk askorik ez dut etxe, baina horre, bai, badabiz horre, hauntxetak Gaztiak, etxeko, eta? bai, hori. Da, bai, hone, arraularien zazuia izaten da, juergarako, bai. Vale. Oire inin behar da, ez da? Bai. Gero gogotxu hartzeko historia. Hori, indartu erritzeko. Honi, prejitu puntu eman dio, sartuko ditugu ja honea, azkenengo ikutu emateko. Eta zuze, ez zaude ja parranda, nahiko indakoa zehalako, edo zeatikan? Nazi izan holan, berez, nazi izan parranda oso zare, bota hori nire parrandak eta bai, baina nik uste asko pentsatot dela biharamunian, da zelako buruko minaukiko ten, da urrengo una zelan galduko ten, da horrek atzera botatzen dut, bai. Osea, errak harrapatu dituzu eta horrek ja esan dezu, ja, hasta honeko oso Bueno, gaizki pasatzen. bai, buruko mina eta... Hemen pixkat bakailuan, zeak baino, hemen prejituko ditugu hauek, ez da? Kalteik etziok ingo gelatinak, ez da? Venga, hemen prejituko ditugu. Esango baten nahi irakasleen batek, arra narrazkeia indezuna eta, venga, oazen aurrea. Hone ireki txiki bat emango jo, bitu zeitxura hartu duen. Earra indiu gaurkoan, bai. Earra indiu. Juanpe, iria ona, baino haure balekua, Earra itxura. Bueno, hone emango jo eur pixkat. Derrepente ingo jalako. Horrela, eta ingo deuna da. Jarri hemen papel pixkat. Gero koipia sobran daunak entzeko. Eta pipila moitu berrizatea, baino hemen nahi saltza guzti, guztatzezki, txiki. Txiki, hemen, temperatura pixka jaitxi. Vale. Eta hemen, vuelta eta vuelta. Vale. Oso ondo. Inbiarretena da hau hartu. Hemen bai. Eta vuelta emango zoto nahi. Vale, eta vale. Eta, xagoa, izuntza elkarteak ze urtetatik noiztik ziok martxan? Jo, kerrezpanago, 77 sortu zala. Bai, beti, naizta herri arrantzalia eta izan egira da kirol moduan, arrauntaldia nahiko berandu sortu zala. Beti, bai, egon dira igual arraunlari, ja, lehenagoko estropadetan eta beste erabaten zan, ezta? Arrantzaliak eta hartzeben parte, arrantzarako txalupakin, eta hori, horretan bai egongo zan. Baina kirol moduan, kirol talde moduan, nahiko gaztia da. Bai. Baldago baten jarraitze izuna, zu hasi zinatik gauendik hor da ona. Horre, Joseba Ondarribiko patroia be, hor, zeretan behiratu eta urte bat gitxiago, markatzen dago. Urte bat gutxiago, baina hori ni bezain beste ez. Ba gutxio. Behintzat horretan irabaziko txau, banderatan eta ez, baina... Vale. Da gero badago beste galiziar bat, eta are ganera, arebe urte bat gitxiago, baina gainera arraularia da. Hori, segidan, Osa, iaina etziok orduan. Esteipa, behiratu beharko zen, baina gehiago dabitzazenak ibiliko dira. Egongo dira, nagusiago eta bai, badagoz. Baina jarraian klub bardinean. Eta zenbat urte gehiago ikusiko jago hor arrauntaldian? Guandikan ez tekin esateka jubilateko asmoik ez, ose? Ba, ez, erutena mitxartian. Bai, ez da? Girona dago mitxartian, hor, jarraitzuko du. Eta egurrak guandikan, osea, jarraitu, ez da? Bueno, hemen txubotako ju, plateran bilan itxak. Eta hi, adibidez, zenbat estropetan ebilitako gaiz? Ba, ez da, traineruan... Kontua galdu. Ba, kontu, aspaldi galduta daukat, baina traineruan bota denboraldiko hogeita lau bat estropada izango dira, holan ofizialak, bide 28. denboraldia izan da traineruan, da gero dagoz, beste ontzi txikinak, batelak eta trainerilak eta... Hor begon ja traineriletan bakarrik. Horre udabarri aldian, da horre estiriza asko bez, baina lehen. Gainera bateletan da horretan, bai egunian 2 eta 3 eta bebai, norberak arraunian, gero patroi batean, bestiagaz. Zarata batzuk egin da gauz. Gare esan dekena, gaztiakin ibiltze itzan, da gero ondiakine bai, da gutxi hongoitu iaina ibilitakoak horrez, da? Ba, dago dira batzuk bai. Horre badago egitura horre arrauntaldietan eta
urte desente egiteko bai. Da, berandura arte ibilteko bai. Bueno, ikusi bakailu eharratea zeigu, Eharratea zeigu, Eharrein diu gaurkoan, bai, hemen txejarreko ju. Hola, Bizkaitar saltza gainetikan. Eta hemen txingo jatena dekolase ere bai, puntutxo bat. Zertako? Ba, hemen gainean, alioli pixka jartzeko. Horre, zikundu zeite platera. Vale, hau kanpora, horrelaxe, zu honea. Eta hemen txe, aliolila, jarriko ju. Hemen txe erdilan. Ba. Eta bi. Venga, eharki. Eta gaurkoane inditu eharra. Gontxe, eharra bokaua sartu bertziguna honei, Epa, liau india tarea behira. Bueno, lagunak, hemen txe askau, Euskal Herriko koloriak, eharra. Mil esker etortzeatik, xagua. Jarraitu hor, beste hainbat urtez diat esango, beste hainbat ez, baina beste asko. Bueno, gaztiak, lagunak, ondo izan, besarkadak, eta hurren arte, bihar arte lagunak.